Argi zurbilek iraitzi soroaren orlegitasunak ilusitu ninduela aitor dut. Zuriz, goriz eta urdinez apaindu deabruek hegaldarazten zuten baloia. Mukuruzen, kiroltzelaia, eta apirileko haize hotzak ez zituen ikusleak, hor mukizuen antzera mugitzetik trabatzen. Oiuz eta laidoz errausten zituzten miagitzeko jokolariak, ekintza eder baten garatzerat zioazen oroz. Jasvilik, zigor ostikoa Baionako hagen artera luzatu zuenean, aho bat ezkantari zebilen populua, hutseginen du, hutseginen du! Jasvilik ez zuen dudatu, alabaina. Baionako abigon taldearen alde nintzen, derrigor. Batetik, Lapurdu Mohiko izengabeko klinika batean sortua nintzelako eta bestetik Zilia adiskideak sarrera oparitu zidalako ez dakit zeren karietarat. Peña Baiona sustatzaile saldokoa zen Zilia eta aldi berean partida hasi aintzineko ikusgarriaren euskarazko ahotsa. Potxokarekin ederki berotzen zituen kirol zehatzaren zat baino gehiago Jean Doge estadioan 80 minutuz sortzen zen giroaren zat etorri hiritar bipilak. Miagiztaren Jeronimo indioak, indioaren balentriak, dastagarriak ziren halaber. Kamioi zaratatxoan, hupaturik, hiria trabeskatua zuen goizean, harro, merkatuaren tenorean, Baionarrak provokatzeko. Pasioa bihikatzen zuen 100 urteko ekipak. Lehiak eta abiatzeak zegoela, urtea eskaz, Abirongo zuzendaritzak bideratu psikodrama ahantzia zen. Betaurreko beltzekiko mafioso itxurako enpresaburuak eta udalak diruz erosi zuten Baionaren ohorea. Jokolariak, trebatzaileak eta arduradunak, baltsari, miretsi eta leiendaz trosatu hereneguneko errukbilarien oharrak entzun genituen, 7. zerutik zetozen botz sakratuak bailiran. Bainan, hori bosta xola. Derbiegunetan, betidaniko simbiosi misteriotsuaren hegala edatzen zen Baionako lantokietan, kariketan, ostatuetan eta berdetasun ilusikoga zeukan belardian.